Kontsumoa aztergai. Gaur, kontsumo arduratsua. Modu arduratsuan kontsumitzeak esan nahi du produktuak edo zerbitzuak jakinaren gainean egonda eta ongi pentsatuta eskuratzen direla. Hau da, benetan behar ditugulako eskuratzen ditugula eta ez publizitatearen eraginez. Esate baterako, kontsumoa murriztu eta produktuak berrerabili eta berziklatzea modu arduratsuan kontsumitzea da. Eta plastikozko poltsen erabilera murriztea, edo bilketarako eta paketatzeko elementu gehiegi darabilten produktuak saihestu eta ontzerik sinpleenak aukeratzea. Beste adibide bat, ez gehiegi zorpetu. Batzuetan, ordainketarako errestasunak oso garesti ordaintzen baitira. Eta beste esparru batera joz, kontsumo arduratsua da, gure eguneroko jardueretan, ahalik eta ur eta energia gutxien kontsumitzea. Adibidez, minutuko 10 urtean jalferri galtzea, urtean 2000 litro galtzea da. Hitz bitan, arduraz kontsumitu eta ura eta energia aurreztu. Ez ustekorik gabe kontsumitzeko, informa zaitez.